Pasaden martxoan, hilabete osoan zehar, Hego Euskal Herriko ezigunetan mobilizazioak egin eta 20.000 ikasletik gora irten ginen kalera hilabete amaieran deituriko greban. Eskaerak argiak ziren, EU 2015 Unibertsitate Estrategiari, Lomceri eta PNV-ren Heziberriri ezezkoa ematea, eta interes merkantilistak atzera utzita, herritik eta herriarentzako hezkuntza propioa eraikitzeko konpromisoa hartzea. Gaur hemen bildu gara iako kideok, prentzaurreko nazionalen mitxartez, ongo hileetan, hile honetan aurre erungo dizen mobilizazio nazionalen berri emateko. Batetik edukiko genduen azaron 27 Leioan ordu batetan deitsudan manifestazio nazionaleko deialdi izango genduke, eta bestaldetik deitsuko genduke bai LH, DBH eta batxillergoko kasuetan desobedientzia aztea, edo desobedientzia ziraulia aztea plantetan dena. Lehenengo deialdi honen aferan azaldu bidana da, hori ez, Estrategia Universitaria 2015 gaineko sozializazio hondi falta dela ez, hori gizartien hondik ez da barneratute benetako EU 2015 kontrakotasun hori adierazten den, jendeek ez dagoela txip hori hondi momentuz, Lomcea zeuki aldauen moduen eta derrigorrezko ikuste gendun, potente azte kurtsue, mobilizazio nazional baten bitxartez, aurretik Bolognan aurkako borroketan Leioan izan manifestazio nazional bat, eta bertan hasi izan lehengoko astintza hori erreforma universitario horren aurrien, eta ongo kasuen, unibertsitateetan dator bigarren erreforma hau, kokatzen dana Estrategia Universitaria 2020 barruen, izango zen Bolognan osteko hurrengo pausue Estrategia Universitaria 2015, eta horre dakarrezen ondorixo guztixe gaitxik ikasle abertzaleokek derrigor ikuste dugu, horren aurka kalera irten eta benetako gizartek ikusti benetako arazo badala, eta horren aurka borrokatu biogule, Lomcen kasuen borrokatzen da moduen. Horretaz gain LH, DBH eta batxillergotan, eta lautiko eta sortzira doan astean mobilizazioa astea izango da. Aurrek urtean Lomcen aurkakotasuna argi eta garbi erakutsi izan Euskal Herrian, eta aurtengo ikasturtien aste horretan helburua da aurkakotasun horretan berrestie, eta hezkuntza komunitateagaz batera desobedientzia martxan jartzea, gure giran proposatzen dien zenbait neurri martxan jartzez. Orduen azpimarratzeko azarok azken aste horretan inflexio puntua egongo dela, azarako 27an unibertsitateetan manifestazioa egongo da Leioan ordu batetan Mikel Labogatik, eta ertainetan eta lautiko 28 desobedientzia astea ezigune desberdinetan.